Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Zer moduz, ongi etorri ekainaren 8ko saio berri honetara. Ostirala da eta gaur zer izango dugu, asteko Iruñerriko hotxetan, aste honetan, atzo izan ere, kantu eta hitza zikloa jarraitu egin zuen. Ezagutzen ez duzuen ontzat, kantu eta hitza euskarazko kontzertu zikloa da, hemengo Iruñeko udalak antolatutakoa, eta astero, ostegunero, kontzertu ezberdinak daude. Atzo Alboka taldearen txanda izan zen eta bere azkenengo lana aurkeztu zuten, Lurra Ur Haize izenburua duenak. Ondoren gaur elkarrizketa bat izango dugu. Mikel Urabaien etorriko da, Ermitaldeako partaidea da, Ermitaldea kolektibo bat da, Ermitagaina eta Mendebaldea auzokoa, eta datorren astean, astelehenetik igandera, pintxoaren astea ospatuko dute auzoan, lehendabiziko aldiz, eta horri buruz hitz egingo digu Mikelek. Bukatzeko gaur kiriketan izango dugu eta hor aste honetan Mendillorriko Zibiboxean Nafarroako Kapoeira elkarteak askapena deritzona klase irekia eskaini zuen kapoeira gehiago ezagutzeko eta frogatzeko. Han egon ginen, elkarrizketatu genien eta gero zuek kapoeirari buruz gehiago jakiteko aukera izango duzue erreportai horrekin. Orain hasiera emango diogu gaurko saioari, gaurko efemerideekin. 1783 urtean bikingoek Northumbriako erresuma erasotu zuten Ingalaterrako inbasioari hasiera emanez. 1949 urtean George Orwell idazlearen 1984 eleberri ospetsua argitaratu zen. Arratsaldeon, zer moduz? Hauek dira ekainaren 9ak utzi dizkigun titularrak. Animalien askapenerako fronteak bere gain hartu du Gaseko ukuiluetako erasoa. Talde honetako kideek adierazi dutenaren arabera, gauean piztutako sutea eta zezenketen aurkako margoketak animaliak erabiltzen dituzten jarduerak edo ekintzak geldiarazi nahi zituztelako egin zituzten. Gazteria kriminalizatzeari uztea exigitu du Ernaik, Altsasuko gazteei babesa adierazi die ere. 8 urte berandu, baina Espainiako justiziak Ander Maeztu Txandreako gaztearen tortura salaketak ikertzeko agindua eman du. Grande Marlaska epailearen babesean atxilotua zegoelarik eman ziren gertakari horiek. EH Bildu alderdiak espazio publikoa eta bizi kalitatearen inguruko jardunaldiak egin ditu gaur Baluarten etorkizuneko hiriak izenburupean. Diadre antzerki taldeak La Cabeza Parlante obra taularatuko du Medialuna parkean gaur arratsaldeko 6etan. Datorren astelehenean emanaldia eskainiko dute Maialen Lujanbiok eta Latifa Larousiak. Iruñeko Kondestable jauregian izango da ekitaldia eta ondoren bi sortzaileekin eta gaian aditu diren ikertzaile ezberdinekin ere mahai ingurua osatuko da. Pasa gaitezen orain gaurko egunkarietako azalak ikustera. Diario de Navarrarekin hasiko gara. Lerroburu hau nabarmentzen da. BBH eta batxilergoko 13.000 ikasle nafarrek azterketak ekainean berreskuratzen dituzte. Azaleko argazkian Iruñeko gasezko korralak erretak ikusi daitezke. Azpian izenburu hau dago. Animalien aldeko erasoa entzierroari. Diario de Noticias egunkariarekin jarraituko dugu.
Lerroburu nagusian hurrengoa irakurri daiteke. Nafarroak kalitatezko pentsioak eta eguneratuak defendatuko ditu kongresuan. Azaleko argazkiari dagokionez, atzon dupen Sofia munduko robot aurreratuena egon zen eta hori da irudian ikusi daitekeena. Gizakia ez den pertsona bat izenburupean. Gara egunkaria ikusiko dugu orain. Lerroburu nagusian hau ipini dute. Igandeko gizakateak 84.000 inskripzio ditu dagoeneko. Azaleko argazkian Sofia munduko robot aurreratuena ageri da. Izenburu honek laguntzen du irudia. Sofia inteligentzia robotikak Iruñean agerraldia egin du. Komunikabide euskaldunekin bukatuko ditugu gaurko azalak eta berri egunkariarekin hasiko gara. Azpitituluak dioen moduan, Espainiako Barne Ministro Fernando Grande Marlaska izendatu izanak, barrenak mugitu dizkie torturatu askori eta horri egiten dio erreferentzia azaleko lehendabiziko argazkiak, goikaldean ikusi dezakeguna. Torturatuak Marlaskaren kezkaz izenburupean. Bekaldean, bigarren argazkian, hor Manex Pagola kantugintzaren sustatzailea ageri da, atzo zendu baizen. Tradiziotik edan zuen berritzailea izenburuak laguntzen du irudia. Erdialdean gainontzeko berriak edo edukiak ditugu. Lehendabizikoz, igandeko hau mugarria izan daiteke aro berri bati hasiera emateko hitzak agertzen dira. Angelo Jarbideren hitzak dira gure esku dagoren eleduna. Alboan eskuinean Osakidetzako lan eskaintzako azterketa guztiak ikertuko dituzte izenburua duen berria. Ondoan eskuinean jarraituz, zirkulazioan den dirua banku zentralak sortu edo ez galdetuko dute Suitzan titularra ageri da. Horren ondoan Mikel Aiestaran kazetariari elkarrizketa egin zaio eta bere esaldi bat jarri dute izenburuan. Estatu Islamikoaren porrotaren ostean, Kalifa herriak zer ekarri duen ikastea da garrantzitsuena. Kirolari dagokionez, Jose Luis Mendilibarren Eibarreko entrenatzailearen esaldi bat agertzen da. Ahalegina egin behar da taldean dagoenari eusteko, hori da merkeena. Euskal Herria Erratiko webgunearekin bukatuko dugu egunero egiten dugun moduan. Goian ezkerrean, segimendu bereziko unitatetik atera dute Oian Arnantz Altsasuko gaztea. Eskuinean, artisten auzo bilakatuko da asteburuan Arrosadia. Beherago ezkerrean, animalien askapenerako fronteak bere gain hartu du gaseko ukuiluetako erasoa. Bukatzeko eskuinean, bertsolaritza eta Marokoko ailuzkantu improvisatua elkar hartuta. Astelehenean izango den ekitaldiari erreferentzia eginez. Ea zen nolako agenda dugun gaur eta aste honetan. Ekainaren 15 arte planetarioan, Ezkaba 1988-2018 izenburua duen erakusketaz disfrutatzeko aukera izango duzue. Sarrera librea da eta Ezkabako presondegiaren ingurukoa da. Gaur arratsaldeko 5etan, Nafarroako artxibategi nagusiak artxiboen nazioarteko eguna ospatuko du bisita gidatu batekin. Doakoa da, baina inskribatu beharra dago aurretik. Gaur eta bihar arratsaldeko 5etan gaur eta bihar goizeko 9:30 Mendillorri Zibiboxean emakumeen autodefentsarako eta ahalduntzeko lantegia eskainiko da. Doakoa da, baina inskribatu beharra dago aurretik. Igandera arte, gaurtik hasita Arrosadiako kaleetan jaialdi artistikoa eskainiko da eta 9. edizioa da urtengoa dagoeneko. Igandera arte, baina gaurtik hasita Erretxapea auzoan jaiak ospatuko dira. Gaur arratsaldeko 7etan Aldabea Peñan, Aldabea Peñaren egunaren inguruko ospakizunak jarraitu egingo dute. Gaur patata tortilla lehiaketa, garagardo dastaketa eta gaupasa egingo da. Gaur ordu berean arratsaldeko 7etan Gaiarre antzokian zer nork zergatik izenburua duen ekitaldi instituzionala egingo da 78ko San Ferminetan gertatutakoa dela eta sarrera librea da. Ekainaren 15 arte gaur proiektzioa eskainiko da eta ekainaren 15 arte jarraitu egingo duen zinema jaialdiari hasiera emango zaio.
Zinemaren eta emakumeen 32. erakusketa internazionala jaialdia da eta gaur El Orden Divino pelikularen txanda izango da. Golen Baionan proiektatuko da eta sarrerak 5,5 euro balio du. Bihar goizeko 10:00 Iturramako Zibiboxean zure auzoa irudikatu deritzon sorkuntza lantegia euskeraz eskainiko da. Sarrerak 17 euro balio du. Bihar goizeko 11:00 Burlatako Aldabea Peñan, Aldabea Peñaren eguna dela eta ospakizunak jarraitu egingo dute, puzgarriekin, herri bazkari batekin, txapelketekin, kontzertuekin eta abarrekin. Bihar ordu berean goizeko 11:00 Txantreako Ezkaba plazan 11 orduz 11 kantu jaia ospatuko da. Doakoa da, baina inskribatu beharra dago aurretik. Bihar eguerdiko 12:30 Zitadelan Turmalina Musika eta Ardo Festivala ospatuko da. Sarrerak 30 euro balio du. Bukatzeko bihar gaueko 10:00 Zentral Kafe Antzokian kontzertu solidario bat esklerosi anizkoitzaren aldeko ikerketak laguntzeko. Musutrok Rock and Bihotz taldea ikusteko aukera izango da eta sarrera doakoa da. Zerua lainotxu egongo da egunaren bigarren partean tarteka oso lainotxu. Zaparrada txiki ertaina botako ditu batez ere egunaren bigarren partean. Baliteke zenbait tokitan trumoitxoak eta handiak izatea. Hego osagaiko haize ahul bizia ibiliko da. Temperatura maksimoetan aldaketarik ez edo gutxi igoko dira. Larunbata goizean, Iruñaldean goizean lanbroa, zerua tarteka lainotxo egongo da, zaparrada txiki ertaina botako ditu batez ere egunaren bigarren partean eta ekialdean. Trumoi ekaitzak izan daitezke, norabide aldakorreko haize ahula ibiliko da, hego osagaikoa nagusituko da. Temperatura minimoetan aldaketarik ez eta maksimak gutxi jaitsiko dira. Aldaketa handirik gabe segituko dugu igandean, aurreko egunetan bezala goizan giro lasaiagoa izango dugu, lainoak eta ostarteak eta oro har ateri. Arratsaldean trumoi lainoa garatu eta ugarituko dira eta zaparrada trumoitxoak botako ditu han-hemenka. Eta zenbait tokitan handiak izan daitezke. Norabide aldakorreko haizea ibiliko da hasieran eta arratsaldean iparraldekoa finkatuko da. Temperaturan aldaketa handirik ez. Orain, Atarrabiarekin hasiko gara. Atarrabiako jaiak gero eta gertuago daude. Hori dela eta txosnak jartzeko eskabidea aurkeztua alda dagoeneko. Konkretuki, ekainaren 29 arte. Atarrabiarekin jarraituz eta aurreko berriarekin zerikusia duen beste albiste bat daukagu. Abuztuaren 1-tik 17 jaien kartela aukeratzeko antolatu den txapelketan parte hartu ahalko da. Lanak kulturetxean aurkeztu beharko dira. Udan gainera 2001, 2002, 2003 eta 2004 urteetan jaiotakoentzat jarduerak egingo dira. Gazte Bizi Plus uda programaren baitan. Izen ematepea ekainaren 15ean itxiko da. 2018 eta 2005 eta 2006 urtekoek ere ekintzak egin ahalko dituzte Gazte Uda Bizi programa dela eta. Aurrekoan bezalaxe, inskripzio epea ekainaren 15ean itxiko da. Ekainaren 15ean kulturetxeko antzokian misioetako musika barrokoa eta Boliviako Amazoniako dantza tradizionalak ezagutzeko aukera izango da. Arratsaldeko 8:00 izango da hitzordua eta sarrerak 5 euro balio du. Interneten erosi daiteke.
Hori baino lehenago ekainaren 11an 18 eta 25 urte bitarteko gazteei zuzendutako pasarelak izeneko aktibazio eta emantzipazio programari buruzko informazio bilera eskainiko da. Goizeko 10:30 saio bat egingo da eta beste bat arratsaldeko 7etan Gaztelekun. Gazteagoak direnentzat, 12 eta 18 adin tartekoentzat, hain zuzen ere, kanpaldiak prestatu dira Eguesibarren, izarrak ikusteko. Izen ematepea ekainaren 15ean itxiko da. Etxarriko kanpinean ere kanpaldia egingo da 2000, 2001, 2002, 2003 urteetan jaiotako gazteentzat. Inskripzioa irekita egongo da ekainaren 15 arte. Amaitzeko, kanpaia elkarteak 1400 loredun landare banatuko ditu eta 2 txirrindula zozkatuko ditu saltza guztien perresila izenburua duen kanpainaren baitan. Helburua Burlata eta Atarrabia herrien arteko aldiriko zerbitzuak, garraioak, merkataritza eta ostalaritza ikusaraztea da. Zizurrekin jarraituko dugu gaurko albisteak. Jai nagusien kartela aukeratzeko txapelketa abian da. 18 urte gorako pertsonei zuzenduta dago lehiaketa, teknika librea da eta lanak originalak izan beharko dira. Epea ekainaren 15ean amaituko da. Bestalde, 2018 urteko lehen 6 hilekoari dagokion hiri lurraren eta landa lurraren kontribuzioa borondatez ordaintzeko epea irekita dago eta hilabete honetan ekainaren 30ean itxiko da. Helbideratutako ordainagiriak data horretan banketxera igorriko dira. Bukatzeko, udaletxearen berdintasun arloak Zizurko talde feministarekin elkarlanean emakume libreak eta emakume partaideak proiektuaren edo ekimenaren barne debekatutako zizurretik zizur askera puntu kritikoen identifikazioa eta aldaketarako proposamenak deituriko ekitaldia antolatu dute ekainaren 16erako. Hitzordua goizeko 11etan izango da Zizurko kulturetxean. Zizur alde batera utziko dugu eta Iruñearekin amaituko ditugu gaurko berriak. Atzo goizean udalak hedabideentzako saioa antolatu zuen eraso sexualei ematen zaien tratamendu informatiboa aztertzeko. Komunikabide ezberdinek sortutako berriak ikertu ziren, erabili beharreko terminologia, hizkuntza, gaiak eta ikuspegiari ere heldu egin zieten. Sanferminen harira udalak jaien programa ofizialean ageri diren ikuskizunentzako eszenatokiak alde batetik eta ikusentzunezko sistemak bestetik kontratatzeko prozesua hasi du. Marokoar eta euskal ahozko improvisazio saioa eskainiko da astelenean Maialen Lujanbio eta Latifa Larousaren eskutik. Ekitaldia Kondestable Jauregian izango da arratsaldeko 7etan. Gaztelaniazko itzulpenak gainera eskainiko dira. Bestalde Iruñarekin jarraituz ekainaren 12 arte udalak Zitadela rock musikaren lurra jaialditaz disfrutatzeko 5 sarrera bikoitz zozkatuko ditu. Informazio guztia udalaren webgunean aurkitu daiteke. Ingelera tailerrerako 3 hezitzaile behar dira Iruñan. Haur hezkuntza, lehen hezkuntza edo antzeko ikasketak eskatzen dira. Ingelera C1 maila beharrezkoa da. Ekainarako kontratu eginen zaie kurrikuluna bidali mtpamp abildua mtgrupo.com helbidera. Erreferentzia eginez talleres junio. Arraindegi saltzailea behar da Iruñan. Urte bat baino gutxiagoko esperientzia nahikoa da. 3 hilabeteko kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali jm San Martin 49 abildua hotmail.es.
erreferentzia eginez Dependiente Peskaderia. 2 saltzaile behar dira Iruñan, elektronika inguruko formazioa eskatzen da, 6 hilabeteko kontratu eginen zaio, kurrikuluna bidali Iruñako Carrefourrera. Automozio langilea behar da Iruñan, erdi edo goi maila eskatzen da, aldi baterako kontratu eginen zaio, kurrikulunak sonia.jimenez@randstad.es helbidera, erreferentzia eginez operario. Saltzailea behar da Iruñan, urte bat edo eta 3 urte tarteko esperientzia nahikoa da, aldi baterako kontratua egingo zaie, kurrikuluna bidali irenezhu@hotmail.com. Iturgin instalatzailea behar da Iruñan, iturgin arloko erdi maila eskatzen da, aldi baterako kontratu eginen zaio, kurrikuluna bidali codisna@codisna.com helbidera, erreferentzia eginez Fontanero. 2 CNC langile behar dira Iruñan, fabrikazio mekanikako ikasketak eskatzen dira, kurrikuluna bidali ofertas@proiseret.es helbidera, erreferentzia eginez operario CNC. 2 soldatzaile behar dira Iruñan, soldadura ikasketak eskatzen dira, kurrikuluna bidali ofertas@proiseret.es helbidera, erreferentzia eginez soldador. Mekanika eta hidraulikako teknikaria behar da Iruñan, mekanikako ikasketak eskatzen dira, aldi baterako kontratu eginen zaio, kurrikulunak bidali naiara.cambra@randstad.es helbidera. Administraria behar da Orkoienen, administraitzako goi maila eskatzen da, urte bateko ordezkatze kontratu egingo zaie, kurrikuluna bidali jarbizu@juper.net helbidera. Zerbitzari laguntzailea behar da Zizur Txikian, oinarrizko ikasketak eskatzen dira, aldi baterako kontratu eginen zaio, kurrikuluna bidali info@laparrillada.es helbidera, gaia ayudante camarero. Aseguru komertziala behar da Iruñan, batxilergoa eskatzen da, mugagabeko kontratu eginen zaio, kurrikuluna bidali teresa.oio@randstad.es helbidera. Xaloa telebistako merkatu txikian lan eskariak edo eskaintzak egin nahi badituzu, bidali mezua lanpolsa.xaloa@gmail.com helbidera. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goi mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea, Ternera de Navarra, geurea. Beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu, peletak, lurreko suak, erakusketa zabala. Menditxuri, Don Esteve.